azkenaren ertz batek maitia eman dizkitegun onak gure leiotik. Zaldi eroaren tirak atera dit eguneko lehen irria daloit. Gure aita sarean eskelak leitzen dabil, gaztainondoak imatzen jarri aurretik. Adaskak betiko kutxan gorde dizkit, sugarra augusti zinoiz itzalez dadin. Esan ditamak egon gelan bazkalduko dula, txakurrak bere ferekak eskatzen dizkit, egunero gerratik itzuli banintz bezala da. Zerbait sumatuko zuen behar bada, hogei arte zenbatzen ikasi du iloak, zenbat urte dugun galdetu digu hau, zenbat urte da sabazen bat. Dagaldiak hartu ditut maitia, bi aldiz pentsatu